dendena. Notiziak baditut Amerikatikan, euskaldun asko baita joana hemen dikan. Lurronta zoroitu zen dira orain dikan, nun baiten bizi behar ez da besterikan. Agur Amerikano Euskal Herrikuak, hemen di joan zinaten gazte sasoikuak. Zuen bakante hoiek daude hornituak, kanpotikan etorri zaizkigu naikuak. Atzerriko urruntasunak sorterriaren xarma idealizatua minberatuki kantatzen baeban, hemen gelditzen ziren euskaltzale eta abertzalei etxaken falta negar malkoetarako motiborik. Mendearen hasieran Felipe Arrese Beitia otxandiotarra izan zen, bilakaeraren sentiera goibela, foruen galera batik bat, indartsuen aldarrikatu zuenetako bat. Arbola patzan Bizkaian bere neure anaia lastanak, zeinen azpian pozez beteri egoten zidan asabak. Kerizpe zabal atan jarririk egina zeuren batzarrak. Bustarri baga nazaita libre bizi ziran bizkaitarrak. Isildu ziran eskatzen kantak mututua hartzain txistuak. Zela izabalta jolas lekuak, gaur dira basa mortuak. Arroak bera itxasoruntza, doia zan errekatxuak. Gau eta egun txilioz dagoz, aigara gaztelakua. Bakarrik dakust pozgarritxo bat, euskaldun amen fedian. Benturaz horrek bigundu leike, hangoikosko azarrian. Eta zerutik jatzi barriro galdu zan libertadia. Mundua mundu bizi dakigun Gernikako arbolia. Hogei bat urte geroago txirrita izango zen foruen galerari eta euskal lurraldetasunari formulazio zehatza eta herritarrena emango ziona. Erromatarren aurreko garaitik hasi eta bere mundualdirarte, harrigarria da Euskal Herriaren historiaz zelako batasun kontzientzia zeuan txerritak. Xenpelerrek ubera hiru probintzi kantate ban. Gu sasi probintzi zaten dugu, baina hiru probintzi kantate ban Xenpelerrek. Txerrita esan horretan deskuietan. Eta bertzo honetan, izeni bari gaipatuko dauen foru kentzailea, txirritaren gogoan hain fatala, Cánovas del Castillo, Espainia politikari goiz politikaria da. Gure izeben amen amonen osaben aiten aitonak, hemen fueruak defenditutzen ibilitako gizonak. Bertan batalla irabazita gero Erromara joanak, Octavia
gaiztuak diran tokian pagatzen du txikiona. Arroza baino zabalagoko gure zazpi provintziak, baratza eder bat bezela zeuden guziak, Lorenz jantziak. Lau Espainian morroi gaudenak, iruan ditu Frantziak. Gizon gaizto bat dala medio, ondatu ziren guziak. Beste munduan ikusten badet, eman bi aizkat graziak. Kolka txarraren azpian gauden txito urrik algarriak. Amarretatik bostiltzen dira beste bostak elbarriak. Pizti gaiztuen beldurrez beti gora begira jarriak. Indar gutxiko gorputzak eta suspirioak larriak. Kastigu honen menpean bizi gara gaur Euskal Herria. Lurraldetasuna apurtzeak Euskal Herri osoaren kontzientziari hain gorrotagarriakon muga erdibitzailea ekarri bat. Txerritaren bertzoetatik 41 urtera, Salvadorri Ataunen bertzo bat kantateko gai hauxe ipini zen. Orain, Salvador mugaz erdibituriko Euskal Herri honi bertso bat. Bai. Eta ni estarregi indartzu banengo, ingo neuke gaurren nago indartzu, baina ingo tala gine, Salvadorrek zelan kantuta eban imitetan apu bat. Oso goratik, oso bizi, oso pasati kantatzen eban. Eta gaia beraz hori zera, mugaz erdibituriko Euskal Herriari. Eta hausik anteua. Zoti jarri eta oto izkana goene lagunak zerura, haundien mende dagon jipiak beti badu arrangura. Eskatzen dauzut izan zazula herri jipien ardura. Eta xukatu mendien negar den bidazoako ura. Mugak, mugak luzera, kontzientzia bera ere mugatu eta pitzatu oidu. Euskaldunak frantses eta espainol gizan bereiztea, geuri euskaldunoi ere normal iruditzeraino. Eta helgetan, Pascal Oste baten, beste pertsolari batzuen artien, Salvador da Makin zirela, egile horrek, kanteguan, agur baten, agurbana kantago, kanteguan, ba, amaitzea komeniko zala, frantsesek bateko prisa eukilata. Hori entzun zuenean, olako okerrik barkatzeko borondaterik etzeuka Salvadorrek,